Bertsolaritza ahozko improvisazioan oinarritzen da. Bertsolariak aldez aurretik prestaturik gabeko bertsoak sortzen ditu neurri eta doinu batzuei jarraituz. Baina bertsolaritza ez da ariketa tekniko bat soilik. Entzulekin sortzen den harreman zuzena da. Unean sortzen den hizkuntza da, testuinguruari, giroari eta komunitateari lotua. Gaur, Debabarreneko bertsolaritzara begira jarri gara. Herriz herri, ahotsetik ahotsera, eta nik sorpresatxo bat prestatu dizuet. Naizta nik baino hobe egitea, zail izaten den askotan, zatoz gurekin ezagutzera, Debabarrena bertxotan. Ego bazen! Historikoki, bertsolaritza plazetan garatu da. Eguneroko bizitzako gaiak kantatuz, lana, harremanak, umorea, politika. Denborarekin, oholtzetara, txapelketetara eta antolatutako saioetara zabaldu da. Eta 20. mendearen bigarren erditik aurrera, bertso eskolen bidez, belaunaldi berrietara iritsi da. Gaur egun, bertsolaritza askorentzat hizkuntzarekin jolasteko espazioa da, baina baita pentsatzeko, zalantzak botatzeko eta komunitatean hitza partekatzeko modua ere. Gazteen artean, sormenaren, identitatearen eta laguntasunaren bueltan antolatzen den jarduna da. Eta horrek azaltzen du zergaitik jarraitzen duen bizirik. Gure eskualdea ez da beti lehen lerroan egon bertsolaritzan, baina badu saretxo bat. Horregatik gaurkoan jolas bat proposatu diegu gure bertsolariei. Papertxo batean eskualdeko herri bat emango diegu. Eta beraiek herri horren inguruan abestu beharko dute. Maitasunaz, ironiaz, bakoitzak nahi duena. Eta zuek zein herriren inguruan ari diren asmatu beharko duzue. Aste bat duzue erantzuteko. Gure sare sozialetan idatzi. Zein herriren inguruan ari dira? Bueno, aurkeztu zure burua. Arratsaldeon, ni Aitor naiz, Itziartarra. Bueno, Aitor, badakizu, jolastera ere etorre gerala. Nik hemen papeltxo batzuk prestatu ditut, eskualdeko herriak sartu ditut bertan, eta etorrek atera beharko du bat, eta tokatzen zaion horrekin ea bertso bat botatzera animatzen zeran. Venga. Sondo. Bailaran parte izan, behartzun Bizkaiak, ara begiratzen du, oizpuntatik saiak, bidira herri honek, dauzkan lehen gaiak, batetik limoiak ta, bestetik zelaia. Bueno, aurkeztu zure burua. Bueno, Marina Saraitz eta Nas Maiabikue. Kale lauak zertarako, portu bat lau etxe guapo, putzu natural doako batzuk eta daude bapo. Naizta ez dagoen txarto, gehiegi azkenerako, politegia Debabarrenan estetikarako. Politegia Debabarrenan estetikarako. Bueno, neskak, aurkeztu zuen burua. Bagia bihotz taulatz, aizpak eta metriko aragea. Etxe merkeak eguzki eza, inork ez ditu okupatu. Karakate hor Debaibaia, kaletan zoik laukatu. Debabarrenan zatarrena da, ez bertso eta ez kantu.
informazio guzti honekin, baietz herria asmatu. Debabarrenan zatarrena da, ez bertso eta ez kantu. Informazio guzti honekin, baietz herria asmatu. Bueno, aurkeztu zure burua. Eneko naiz, 39 urte dauzkat eta plaintxearra naiz. Ez dut esango herri hontaze, irudi neukan gaztetan, baina ez neuken aigeratzerikan, klitxeta aurre ustetan. Mikroipuñak idatzi leizke, hango semaforuetan, ego bastante txikisa dake, tren parada erre bueltan. Pintxo potera joan izan gara, baina inoiz ez jaixetan. Aurkeztu zure burua. Bueno, ni Irunenaz eta Ermukoenaz. Elkarleku bete jende, errepublikarren mende, balak utzita baloi handiak, hartzea mesede, dena eskuratzea xede, nor arte diren errege, pentsa iritsi omen direla Donostira ere. Pentsa iritsi omen direla Donostira ere. Bueno, aurkeztu zure burua. Bueno, ni Jokin naiz, eibartarra. Itxasoa gertuta, bertan dauka trena, inoiz sukarrarekin hurbildu zarena, gure eskualdeko herri gazteena, zapore gozoekin lotura duena, behin probatu ezkero gogoratzen dena. Bale, aurkeztu zure burua. Ni Lizar naiz, 15 urte ontsen ditut, Mendarakoa naiz, hemen bizi naiz, eta Elgoibarren ikasten. Itxas bazterrak naiz mendipuntak hemen elkartzen da dena, auzo udalik gaztena eta elizarik zaharrena, euskalkiari erreparatuz hauxe Gipuzkoarrena, festa apartak abuztuan non ez dan faltako zezena. Arrez bukatu arren daukana emakumeen izena.
Adibili bazarete, konturatuko zineten, Debabarrenean herri asko ditugula, baina denetan ez daude bertsolariak. Batzuek badute plaza, ahotsa, ohitura, beste batzuk momentuz ez. Baina hau ez da herrieta bat, hau gonbidapen bat da. Izango alzara zu Debabarreneko hurrengo bertsolaria? Bertsolaritza ez da soilik hitzak botatzea. Kasu honetan, herrien arteko elkarrizketa izan da. Hau izan da Ana gaurkoz. Bitartean, sartu eta kitxo.eu zen eta kuskusiatu gure sare sozialak. Aio!